antolatzailea, Ainara Gurrutxaga, Dejavi Panpin laborategiko aktorea, eta musika Amorante Ibare Urrizarren eskuetatik helduko dela. Deskubrituko duzute, ezagutzen bain baduzute, oso poeta interesgarria, nik esango nuke urradura, sufrimenduaren poeta esanguratsua. Eta mila esker egun honetan ere hemen egoteagatik, meritu handia duzutela, mila esker benetan. Gisa horretako emakumea, 1960. Alakoa atera naiz. Sorginek hartutako sorgin, gauez ausartago aire beltzean nabil. Gaizkia amets, argirik argi, etxerik xumeenetan bete dut nere aldia. Amabiatzeko eme, kotxadu bakarti nago burutik. Halako emakumea, emakume ere zaiz.
gisa horretakoa izan naiz. Topatu ditut basoko leize goxoak, bete ditut zartaginez, hormetako irudiz, apalez, armairuz, zetaz, askotariko ez. Afaria prestatu diet zizare eta iratxoei. Hauenka bide zuzena erakutsi diet desbideratuei. Halako emakume batekin, gaizki ulertuak maiz. Gisa horretakoa izan naiz. Ibili naiz zure gurdian gidari hori. Igaroan doazen herriei diosal eginez beso biluzi. Bizirauten norabide distiratsu berriak ikasten. Naiz oraindik zure sugarrek nere izterra hozkatu. Naiz oraindik zure gurpilen bultzadak nere saietxak birrindu. Halako emakume batek hiltzeko lotxarik ez du. Ala bai. Gisa horretakoa izan naiz. Nere umetokia ospatzeko. 1969. Haietako bakoitza txori bat da ene baitan. Nire ego guztiak astintzen ari naiz. Moztu eta erauzi egin nahi zintuzten, baina ez dute halakorik egingo. Guztiz eta erabat utxik zeundela esan zuten, baina ez zaude. Gaixorik eta hiltzorian zeundela esan zuten, baina oker zeuden. Eskolume batek bezala abesten duzu. Ez zaude urraturik. Zama, goxoa, naizen emakumea ospatzeko, ta naizen emakumearen arima, ta erdiguneko kreatura eta haren gozamena ospatzeko zuretzat kantatzen dut. Bizitzera ausartu naiz. Ator, izpiritu, ator, katilu, lotu, estali, edukia daukan estalki, ongi etorriak, sustraiak. Zelula bakoitzak bere bizia. Nazio oso bat asetzeko lain daukat nik hemen. Nahikoa litzateke jende arruntak ondare hause izatea. Pertsona orok, gizatalde orok esango luke. Ona litzateke aurten ere berriro erein eta ustari begira jartzea. Izurritea iragarri zuten, baina gainditu dugu gaitza. Emakume askok elkarrekin abesten dute. Bata zapata lantegi batean dago makina biraoka josten. Bestea akuarioan itsas zakurra zaintzen. Ura aspertuta dago Ford autoaren volantean. Beste ura autopistan bidesaria kobratzen. Edo txahalaren zilborrestea eteten Arizonan. Beste ura alderik alde txeloa birrintzen ari da Errusian. Edo eltzeak zu batetik bestera aldatzen Egipton. Ura bere logelako hormak ilargi kolorez margotzen ari da. Ura hiltzorian dago, baina gosari bat dauka akorduan. Ura bere tapizaren gainean luze etzan da Tailandian. Eta beste ura
ipurdia garbitzen ari zaio aurrari edo trenoko leihotik begira Wyomingneko lautaden erdian eta beste ura dago, edo non, edo nunbait, edo leku guztietan. Eta denak, denak, kantariari direla ematen du, naiz eta batzuek ezin nota erdi bat ere abestu. Zama goxoa naizen emakumea ospatzeko. Utzi ezadazu 3 metroko lepokoa eramaten, jo dezadan danborra 19 urteko nesken omenez. Utzi neri sakrifiziorako ontziak eskaintzen, hori bada nere lana. Utzi bihotz mintzak aztertzen, utzi meteoritoen distantziak eta angeluak neurtzen, utzi loreen zurtoinak miazkatzen, hori bada nere lana. Utzi tribuen eskulturak eskuz lantzen, hori bada nere lana. Gorputzak behar duen kontu honetarako utzi abesten, afariaren alde, muxuen alde, premiazkoa den, bai, horren alde. Bueno, arratsalde on denoi, ongi etorri, arnasa hartu dezakezue pixka bat. Ongi etorri Anne Sextonen poemen irakurraldi hontara. Anne Sexton 1928an jaio zen, 1974an hil zen, matematika asko egin beharrik ez dago ikusteko 55 urterekin hil zela. Eta apenas 15 urtetan lan poetiko ikaragarria egin zuen. Poeta laudatua izan zen eta etxe zurira gonbidatua, herrialde zibilizatuetan egiten duten bezala. Eta bizi zelarik ere, jakina, Estatu Batuetako poetarik esanguratsuenetakoa. Gaurko emanaldi honen izenburua Ene maite kutxun guztiak da. Bere poemen artean guk kutxun ditugun batzuk aukeratu ditugulako. Eta horixe zelako baita ere Anne Sextonen 2. poema liburuaren izenburua, Ene maite kutxun guztiak. Bere liburuaren izenburuetan egia esan asko esaten zuen, asko behar bada gehiegi eta guzti esaten zuen izenburuetan. Ikusi besterik ez dago lehenbizikoari izenburu jarri zion, eroetxeraino bisita eta ia osorik bueltan. Luze xamarrak izaten ziren, baina oso esanguratsuak. Badago ariketa bat, bere poema batean oinarritua asko erabiltzen dena literatur tailerretan, eta da, idatzi zuen behin Anne Sextonek poema bat, zena ariketa ekstremo bat. Maitasun gutuna sutan den eraikinetik, zen izenburua. Eta hori zen, maitasun gutun bat sutan den eraikin batetik. Ariketa asko erabiltzen da literatur tailerretan, eta da, atariko froga. Esan nahi dut, ez baduzu poema on bat idazten, gai hori jarrita, ja deskartatu agertzen zara idazle bezala, eta beste ofizio bat aholkatzen dizute. Sextonen poemetako asko jabetuko zarete nahiko ilunak direla, baina bere iluntasunari begiratzeko modua oso argia zen. Hori da, paradogikoa ematen du, baina nolabait horrek egiten ditu bere poemak bereziki gordinak izan arren eder eta indartsu. Eta tonu iluna nagusitzen den arren bere poema gehienetan, idatzi zituen 777 poemena hoien artean zeuden 8 edo 9 optimistak ziren. Eta horietako ia denak irakurriko ditugu. Pare bat. Adibidez hauxe, hau da, biluzik igeri Kaprin idatzia 1979an. Jenderik gabeko leize ezezagun txipia topatu genuen. Kapriko hego mendebaldean. Barruraino sartu eta gure gorputzek askatu egin zuten euren bakardade osoa. Minutu bat aski geure baitako arrain guztiek
ies egin zezate Kapriko hego mendebaldean. 5 axola benetako arrainei, ez ginen gu traba haien bizitza intimoan. Barela baindu ginen haien gainetik eta azpitik. Aire burbuiak jaulkiz, tusika zuri txipiak. Eguzkitan gorantz. Kapelaz burua estalita lozetzan. Arraunlari italiarraren txalupa ondoan. Hain gardena zenura ze liburu bat irakurri baitzitekeen urpean. Hain bipila zenura ze ukondo bat azpi baitzen, eusteko ondoratu gabe. Leize hartako hormak 11 urdin koloreko ziren, eta zuk esan zenuen, ara, ire begiek itxas koloreko ditun. Ara, ire begiek zeru koloreko ditun. Eta nire begiek itxi egin ziren, derrepente, lotxatuta baleude bezala. Han Sextonek bizi osoan lagun izan zituen medikuak, beti alboan. Batez ere psikiatrak. Ta gehienei, denei esateagatik berdin gertatzen omen zitzaien, amorez hartzen omen zuten lehenbizi, eta denek amore ematen omen zuten berekin ondoren. Martin Horn izan zen psikiatra bitako bat, lan asko egin zuen Han Sextonen alboan, 300 psikoterapia sesio dela grabatu egin zizkion kasetetan, eta bueno, honek grabazio horiek balio omen zuten terapia gisa baita ere, ze askotan memoria arazoak izaten omen zituen Han Sextonek, eta ondorengo sesioetan aurrekoan hitz egindakoa jarri egiten omen zuten berak gogoraz ezan, ez? Eta bueno, aparatu horrek, grabagailu horrek dena grabatzen zuen, eta baita psikiatratan, Sextonen artean, asperen beroetan sesioak amaitzen zituzten tarte horiek ere grabatua gelditu ziren, eta gero eskrupuloa askorik gabe bere biografietan eta erabiliak izan dira. Eta psikiatrek ala aholkatuta hasi zen han idazten, horregatik poema asko eskaini zizkien, baita liburuak ere, eta ez beti intentzio gozoz. Doktorearentzako gutunak. 1972ko urtarrilaren 1. Berriro helduko diot, berriro, doktorea. Zikinkeriari buruz nire senak dioenarekin gainezka den sekula belardiko diario likitz eta loi honi. Zertarako idatziko dut diario bat, nire zikinkeria aztertzeko ezpada. 1979ko abenduaren 17. Gero beti bezala zuk doktorea, bala bat ematen didazu irentz dezadan bala bat. Zuk diozu lotarako pastilla bat dela, baina nik badakit bala bat dela. Hildako aurrak metatzen diren sabel honetan natza, heriotzaren gaz horiak botatzen dituzte umeek korroskadaka. Eta euren amak amildu egiten zaizkit, begi eta belaun nire gainera, denak doktorea. Haietako bakoitza azken aldiz, haietako bakoitza zinez hilik, eskailera tolesgarriaren gorenean dago artean soldadua, zakil gorrian iganan zerakusle erranaz ez da deus personala. 1970ko azaroaren 9. Doktorea, gaur zoriontsu naiz. Gaur zoriontsu naiz bizitzako izarekin. Maindiren garbiketa egin dut. Zintzilik jarri eta ikusi ditut izarak. Kaioen modura zalapartaka aireratzen. Lehortu direnean, askatu maindireak soketatik eta aurpegia murgildu dut izara artean. Bertan zen munduko oksigeno guztia,
bertan zeuden munduko aur guztien oin txipiak, munduko aingeru guztien hankarteak, Filadelfiako goizaldeko lehen musu guztiak, espaloian txingoka ibiltzeko jolas guztiak. Bertan zeuden doktorea, trapuz egindako 1000 poni. Hau da beraz zoriona, artisau neka ezin hori. Neskatxa ezezagun bat ama berrien gelan. Haurtxoa, 6 egun ditu jada zure arnaz lasterrak. Etzanik marraskilo ukabildua hain txiki eta indartsu nere bularrean. Animaliak dira zure ezpainak, elikatzen zaitu maitasunak. Ez da kontu txarra estraineko gozea. Erizainek baiezkoa egiten dute, saski gurpildunetan zaramatzate korridore almidoizkoetan, gainerako deskabiratuak dauden multzora. Katilu bat bezala okertzen zara. Zure burua nere ukimenaren bila. Badakizu nola garen elkarren. Zer egin dut nik? Zu azten utzi, besterik ez. Zurea da ezagutzen dudan aurpegi bakarra. Zure ezurra nirean ene erantzunak edaten dituzu. Egunean 6 aldiz hautematen dut zure premia, Espainetako animalia, azala, epel eta mardul haunditzen. Ikusten ditut zure begiak, harri urdinak goroldioan nabarmen. Zure gizon zar aurpegiak hitzik gabe uzten ditu erizainak. Baina medikuek herrietan egin didate ostera. Nere ahotsa ez da ziurra paperak betetzen ditudanean. Aitaren izena? Ez du. Besoetan zauzkat eta sasiko izendatzen zaitut. Ez du besarkatzen zaitut, ene bisitari auskorra. Zure ontza begiak ukatzeko. Zure masailak lore dira ni ukitzean. Igurtzen zara nere kontra. Ahantz dezagun hau. Ni naiz kulunkatzen zaituen ur ertza. Nigandik apurtu zinen. Nik aukeratu dut zure bide bakarra. Ene oinordeko txiki. Eskua askatu dizut, geure gu galduen dardaran. Zoaz, ume, nere bekatua zara, ez besterik. Egindakioke txalo diferitu bat Anne Sextoni ere nahi izan ezkero. Ez da derrigorrezkoa. Anne Sexton esaten dute nahiko jeloskorra zela. Eta zen jeloskorra, jeloskorra izaten garen bezala oso gauza insospetxatuekin edo une insospetxatuenetan. Zeloak olako xea baitira itxaskorra gauza kutsakorra. Eta esaten dute zela jeloskorra adibidez,
bere lagunen suizidioekin. Adibidez, Silvia Plazen laguna zen, eta Silvia Plath adiskideak bere buruaz beste egin zuenean, Sextonek zera esan omen zuen haserre, Silviaren suizidio hori nirea zen eta kendu egin dit. Bere poemarioetako bati jarri zion Saul Bellouri kendutako zita batekin abiatuta titulua Bizi ala hil. Eta zita batekin hasten zen poema liburu hori. Eta zita hori zen, bizi ala hil, baina ez dena pozoitu. Bere urtebetetze egunean diote saiatzen zela beti bere buruaz beste egiten, hor inguru horretan, ulertzekoa den kontua bestalde. Nembutal pastillak hartzen zituen, eta berak pastillei ez izena jartzen zizkien goitizenak. Nembutal pastilla hauei deitzen ziren kill me pills. Ez alegia, kill me pills, hil nazazue pastillak. Give me some kill me pills. Torazinak ere hartzen zituen, hori hartzera derrigortu zuten geroago, baina berak zioen pilula hauek hartzeak bigarren albokalteak sortzen zizkiola. Eta umore gaiztoz, inoiz ez baitzuen bere buruarekiko umore gaiztori galdu. Esaten zuen, torazineak hartzen bazituen, ezin zituela poemak errimatu. Hau da, errimatzea galerazten ziotela albokalte horiek ez. Ez dago torazina bertsolarientzat ez dago gomendatua. Hiltzeko borondatea. 1976. Galdetu duzuen ezkero, gehienetan akordatu ere ez. Jantzitan nabil oinez eta bidaia honek ez dit bat ere arrastorik uzten. Ordea, haragiaren grina izenda ezina itzultzen da gero beti. Eta zer nahi duzu esatea, orduan ere ez daukat ezer bizitzaren kontra. Oso ezagunak zaizkit zuk aipatzen dituzun belar izpi baikor hoiek. Eguzkitan ipini dituzu altzariak. Baina gu bezalako suizidek hizkuntza oso berezi bat daukate. Arotzen moduan, jakin nahi dute beti zein lan tresna erabili, baina ez dute inoiz galditzen zergatik eraiki. Nik birritan adierazi dut honezkero nire burua hiltzeko borondatea. Jabetu naiz etsaiaz, irentsi dut etsaia bitan. Neure ganatu dut etsaiaren artea eta haren lilura. Era horretan pentsakor eta astun, olioa edo ur irakina baino beroago, aho zulotik adurra zeridala atxeden hartu izan dut, eta hala ere. Hala ere ez dut sekula nire gorputza labanaren ahoan irudikatu. Abandonatu nauteare begimintzak eta azken gernu kondarrak ere. Suizidek jakizue. Gorputza aixe traizionatzen dute. Hilik jaioak ez dira beti hiltzen, baina txunditurik daude, nola ba.
aurrek ere irribarrez adi begiratuko lioketen droga gozo horri laga. Bizitza hori dena zure mihipean bultzaka. Hori dena pasio bihurtzea berez ezalda normala. Heriotza, bai ezur tristea, ubelduraz betea, esango zenukezuk. Eta nik esango dizut. Urterik urte dama beltza nire zain dagoela, xamurki sendatzeko bizitzaren zauri zaharra, bere espetxe gaiztotik askadezan ene arnasa. Klub sekretu bateko kide, sarri topatu eta ezagutzen dute suizidek elkar. Zer arrasto uzten dute suizidek atzean. Bat, fruituarekin amorratuta, ilargi puztua dirudien aurpegia. Bi, behin aspaldi musutzat hartu zenuen ogi puska gogorra. Hiru, liburu bat axolagabeki edozein orrialdetan zabalik. Lau, esangabeko zerbait. Bost, telefonoa zintzilikatu gabe. Eta maitasuna, 6, ura edo zer dela ere, infekzio bat. Medikuak. Lanabez belarrak eta penizilina. Xamurki euren lana bisturiz egina. Erauzi minbizia, zauria itxi, tazalez deusari otoitz bat josi. Ez dira jainko nahiko luketen arren gizakiak dira soilik beste gizakiak konpontzen. Masusta xamurrak azaroan, taupaka nola, gizon emakume asko hiltzen da, hola. Baina medikuek etengabe diote, batez ere, minikez, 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 minikez. Musuak sendatuko balu, musu emango lukete. Ta senda bidea jartzean, eguzki berritan daude. Hilko balute inor lurra mozorrotzaile, hilko balute inor lurra mozorrotzaile. Bihotza geratzeaz bainoago, arrokeriaz behar lukete ardura, ardura, ardura. Arroegi badira, zaldiz doaz etxetik, utikan, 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 utikan. Baina jainkoak ditu itzularazten normalean. Oinbitan, utikan, utikan.
gurasoen eriotza. Nola ibili ginen dantzan, 1972an idatzia. Nire lengusuaren ezkontzan aita, urdinez jantzitan indoan. 19 urten euskan eta dantzan ibili ginen biok, orbitan. Zutani aita. Aingeruak urturrustapean lez mugitzen ginen, zutan diren bitxori. Gero, itxasoa pitxar batean nola, alaxegu. Motelagoare. Orkestrak kantu hura jo zuen. Oi nola ibili ginen gu dantzan, nire lengusinaren ezkontzan. Eta zuk gurpildun mai biribil bat banintz bezala erabilin duzun jiraka balseoan aita. Elkarren kutxu ginen, oso kutxu. Eta orain hilkutxan beztiturik zaudela zakurritxu bat bezain alperrikako. Orain, erasorako eta zelatarako ez gai. Doinu zaharraren hotsak eta aireak datozkit gogora. Oxigeno hutsa zen edan genuen txampaina. Eta fina, buruz buru, gure toparin txintxina. Txampainak urpekari baten eran hartzen zuen arnaz. Edalontziak kristalezkoak ziren, eta ezkongaiek ametxetan heldu zioten elkarri. 1930ko dantza maratoia balitz bezala. Gure amak, dantzaldiko erregina izaki, 20 gizonekin egin zuen dantzan. Eta zuk aita, nirekin bakarrik. Hitzerdirik esan gabe. Besarkatu ninduzunean sugea mintzatu zen zure ordez. Sugea, burlatu, jainko izugarri baten eran, esnatu eta trinkotu egin zen nire kontra. Eta elkarrekin makurtu ginen, aita, bizisne bakartu bezala.
Elurra. Elur bedeinkatua. Zerutik bera datoz, lixibaz zuritutako euliak. Lurra ez dago jada biluzik. Lurrak soinean ditu bere arropak. Izarak zulatuta ageri dira arbolak. Tadar bakoitzak jainkoaren galtzerdia jantzi du. Bada itxaropenik. Itxaropena edonon datza, koska egiten diote lurrari. Norbaitek behin esan zuen, ez koskegin jakingabe harri den, ala ogi. Dena ogi da, koskegin dudan hori. Altxatzen da, odeia bezain bizigarri. Bada itxaropenik, bada itxaropenik. Itxaropena edonon datza. Jainkoak gaur esnea ematen du. Eta nik eskutan daukat pertza. Han Sextonek zerbaitetan sinetsi nahi zuen. Gerra osteko emakumeari eskaintzen, Estatu Batuetan eskaintzen zitzaion lekua, baina zerbait gehiago, lehenengo dantzaldia, lehenengo muxua, lehenengo senarra, berak zerbait gehiago bilatzen zuen. Familia, ospital psikiatrikoa eta bere gorputza baino etzizkioten eskaini garai hoietan, beste emakume askori bezala, eta bera saiatu zen behintzat 3 eremu hoietan iraultza egiten nolabait. Kontatzen duten nola behin elizgizon batengana joan zen, desesperatuta, hark dida batean dekretuz edo fededun egingo zuelakoan. Ta honek ez du horrela funtzionatzen, han, esan omen zion elizgizon hark. Gaina, han, zuk badaukazu zertan sinestu, zure jainkoa, zure idazmakina da. Hoxe erantzun omen zion. Eta beraz, han, jainkoaren sostengua aurkitu gabe hiltzen. Horrela xezun tituloa enprentarako prest utzi zuen azkeneko liburuak. Jainkoaren gana arraunean joan behar latz hori. Jainkoak, 1974. Sexton andereñoa jainko bila atera zen. Zeruan hasi zen, haien bila, topatuko zuelakoan aingeru zuri izugarri bat, hankarte urdinez. Alerik ez. Ikasketa liburuetan bilatu zuen gero, eta tintak txu egin zion ordez. Alerik ez. Korrok egin zion aurpegira poeta handiak, harengana joan zenean erromez, baina munduko eliza guztietan errezatu eta kulturaz ikaragarri ikasi zuen hala ere. Benetako jainkoaren bila, Atlantikora eta Pazifikora joan zen eta alerik ez. Bisitatu zituen Buda, Brahma, piramideak eta itzuli zen beteta postalez. Ordea. Alerik ez. Bere etxera itzuli zen orduan bueltan eta munduko jainko guztiak topatu zituen komunean atera nahi ez. Azkenean oihukatu eta atea itxi zuen.
Su bombak jaurtitzen, 1972. Ba. Bat bi. Bat. Ba. Gu gara Amerika. Gu gara Amerika. Ba. Gu gara Amerika, guk betetzen ditugu hilkutxak. Gu gara heriotzaren dendari. Azaloren moduan sartzen ditugu kutxatan, zapata kaxen eran zabaltzen da lehergailua. Umea ziur ez dela ahozabalka ari. Eta emakumeak beratzen jarria du bihotza, erauzi egin diote, eta kiskalita dagoelako azken ekintza bezala, ur txorrotaz freskatzen du errekan. Hauxe da heriotzaren merkatua. Amerika. Non daude zure egiaztagiriak? Moztu. Erregeila 1972. Arotz bat hartu nuen, arotz bat edozein arotz nire hilkutxa josteko. Bertan etza naiz bart. Burkoa borrokarako prest, egurraren lurrinpean, aizelagaz erregezarrari nere gainean, ardezan arnaz. Zain nagoen gorpuzno erailarekin hausnarrean. Denborak erail baitu. Zain noiz egongo koronela bezain zurrun gudu zelaian, zain isiltasunak deshonran azan. Ez duzu sekula gehiago, ez dulik egingo, gogoan izan. Heriotza izango da izuaren amaiera. Hiltzeari diozun izuaren amaierare bai. Izua nire haua betetzen duen zakur. Izua nere sudurrean gora doan ximau. Izua ura altzairu bihurtzen den lekuan. Izua nere bularra birringailurantz egan. Izua euliak belarrian burrundaran. Izua eguzkia pizten zait altzoan. Izua gaua itzali ezin denean. Eta egun sentia, nere egun sentia arrunta betirako da giltzapean. Izua patata zahar baten moduan bertan natzan hilkutxa da. Nere suzko arropekin dantzatuko naiz orduan. Horra errausketa labeko hegaldia. Tximak eta atzak itxututak iskaltzen hasten naizenean. Jainkoa zaurituko dut, haren bisaje urdina. Haren tirania. Haren erresuma ahal guztiduna. Zaurituko dut nere lurrin. Afrodisiakoari esker. Bueno, dena etzenan sextonenean erraustegiari eta hiletari eta suizidioari eta holako gauza egindako odak ez ziren dena. Bazituen poema lehen esan dugun bezala bizizale askoak ere, eta hau da hoietako bat. Masturbatzaile bakartiaren bala da. Aferaren akabua heriotza da beti.
begiak irrist, neska ura dut lantegi. Nere tributik jaulkiz joantzat zauzka ene atxak. Aserik ni, izututa berriz, litezkenak lekuko. Gauez, bakarrik, ohea dut esposatuko. Atzarekin atz, nirea da orain, gertu daukat itzordu bat bezain. Zintzarria astintzen dut, makur etzanik zuk neska estali oizenuen alkoban. Loretan nengoen zuk maileguan noiz hartuko. Gauez, bakarrik ohea dut esposatuko. Gau hau demagun maitea kasuko. Elkar xuka talumatu dezakenari ez egin uko. Nola buruz buru bultzaka edo belauniko duen bikote bakoitzak elkar zurituko itzulipurdia legeran ezin geldituzko. Gauez, bakarrik, ohea dut esposatuko. Nere baitatik urratu naiz horrela, mirari gogaikarria. Eta ametsen merkatua denon biztan balitz, barreiatu naiz. Gurutzean josi, nere arangoxo zuk arrapostuko. Gauez, bakarrik, ohea dut esposatuko. Nere aurkariak dauzka begi beltzak. Uretako handere, arean dantzan pianoa ukitzen du puntatik atzak. Lotxa Espainek txirula dirudi haren ahotsak. Erratz makiloten nintzen belaun okertuko. Gauez, bakarrik, ohea dut esposatuko. Neska ark harrapatu zintuen, emakume batek merkealdiko soinekoa paletik nola. Eta ni birrindu nintzen, harri bat bezala. Tori zure liburuak, tori amukoak ara, egun sentiak dio gaur zarela ezkonduko. Gauez bakarrik, ohea dut esposatuko. Mutiletan eska, gauez dira bat. Mutiletan eska, gauez dira bat. Blusak bera, gatz, botoiak eska, argiak, amata zapatak orpotikat. Gezurrez, gainezkako, izakiak, tistiraka, elkar jaten dutelako, dira gain elikatuko. Gauez, bakarrik, ohea dut esposatuko. Bueno, mila esker. Gaurko droga gogor saio honetara etortzeagatik. Eta giro intimoan gauden honetan, bai azkeneko txampan sartuko gara. Poesia ez da, eta etzen orduan ere behar bada sendabide bat Anne Sextonentzat. Baina egia da, suizidio saiakera batetik besterako tarteak luzeago egiten zizkiola poesiak. Denbora irabaztea zen kontua agian. Sextonek bere burua konparatzen zuen kristalezko ontzi batekin, baina pitzadura bat zeukan kristalezko ontzi horrek. Eta pitzadura horretan barrena ikusten zen benetan, bere ustez, bere benetako izatea. Kurtso hasiera zen, unibertsitatean Bostonen aurreko 2 egun lehenago eman zuen hitzaldi bat, kurso berrian literatura ikasten ari ziren ikaslei aholkuak eman zizkien, nahiko fase orekatuan zegoen, itxuraz. Bere lagunei banatu zizkien eskuz idatzitako poema, kopari, hori izan ziteken pista bat. Eta 1974ko urriaren 4an, 2 bozka edan zituen, 3. bat eskuan hartu eta bere amaren larruzko jaka luzea soinean zuela.
bere etxeko garajean giltzaperatu zen. Kugar autogorriaren volante aurrean jarri, eta motorra piztu zuen gero. Baina ez motorra bakarrik eta xehetasun hau ez da behar bada hutsala, irratia ere piztu zuen. Esaten zuen irratia jartzeak bere buru barruan entzuten zituen ahotsak ezabatu edo apaldu edo lausotu egiten zizkiola sikiera. Eta oraingoan ez zuen hutsik egin. 45 urte zeuzkan Anne Sextonek bere maite kutxun guztiak aski ez zirela erabaki zuenean. Zigarroak, whiskia eta emakume benetan basatiak. Belauniko jaio nintzen agian, negu luzean eztulka, errukiaren musuaren zain. Abiadak liluratuta. Gauzek aurrera egin ahala dena den, aize ikasi nuen eremu esituaren eta isolamenduaren zentzua. 2 edo 3 urte betetzerako ikasi nuen jada ez belaunikatzen, ez itxaroten, nere zuak lurpean landatzen. Panpinei soilik xuxurlatzen zaien leku horretan han, non haiek soilik diren lotarako etzaten itxusi eta perfektu. Gisa horretako emakumea izan naiz. Jada hitz asko idatzi ditut, hainbat amodio aske utzi hainbat jenderentzat. Eta beti izan nintzena izan naiz oro bat. Gehiegikeriaz, pasioz eta gutiziaz betetako emakume bat. Atik, alferrikakoa iruditzen zait ahalegina. Ez diot, akaso, nere buruari ispiluan so egiten egunotan. Begiztatzeko arratoi mozkor bat nirekin eskutaketan. Ez dut akaso gozea hain zorrotz sentitzen, non nahiago bainuke hil. Ari aurpegira begiratu baino. Beste behin belaunikatu naiz. Deskuidoan errukia balet horrere, denboraren kondarretan.